neguan ziar izaten daun denpora libre guztian, irakortzen daun materialetik, gauzatxuak etaratzia gustatze jata, pazientiai azaltzeko moduko, pilula batzuk eguneroko bizi moduan erabiltzeko. Eta bertan dakazuen artikulo zer horretatik, referentzia horretatik, komentau nahi netzukie, batezbe, kirolarixei, fenomeno baten arrazoia. Askotan gertatzen da, entrenamento bat hasten dugunean, indarra gero eta gehiago dakaula, baina indar horrekin batera, ez da gertatzen muskuluan handitxasuna, ez da? Honek muskulu handixak eta ikusgarritxak eukitzia gustatzen jagon kirolari edo kulturista zaliak, ikusten dabe, gero eta indar gehiago dakaz, baina nire muskuluak beti bezain meiak dira. Hau normala da, eta honen arrazoia da, entrenamento bat hasten dugun lehengo fasietan, lortzen dugun indar handitze hori, batez be, adaptazio neuromuskularran eraginez izaten dala. Fibrak, muskuluen fibrak ez dira handitzen. Fibrak betiko tamainua dake, horreitzik zure muskuluak beti bezain meiak dauz. Baina indar gehiago dakazu. Indar gehiago dakazu batetik mina gitxitzu etxen dalako. Entrenatzen joan ahala, zuke izenke gero eta indar gehiago minik hartu barik. Bestetik, hori ikustian zube motibaua zaoz. Eta indar gehiago etxeko errestazun edo gogo gehiago dakazu. Eta hori emaitzetan igartzen da. Eta azkenik, zure kaptore neuromuskularrak, muskuluak dakan organo txiki batzuk, bere burua zelan daun detektatzeko, horrebek gero eta hobeto funtzionatzen dabe. Orduan, horixe da, lehengo fasietan izaten dozun indarra handitzian arrazoia. Behin horrek fasiak pasatzen dira, normalian 4-6 aste, pasatzen dira adaptazio honetan, 6 astetik aurrera, karga handixeuak sartzen hasi geinke, eta orduan zuk segiduko zu indarra gero eta gehiago izaten, eta muskuluen fibrak orduan hasiko dira handitzen. Ez da, zure masa muskularra handixeu izango da. Beraz, entrenamento bat hasten dozunean, pazientzia eukibia dozu, gitxienez, hilabete edo hile pare bat emon behar dozu, zure korputzan tamainua eta zure muskuluen ikusgarritasun hori igartzen hasteko. Beraz, ez etzi, eta segi entrenatzen, gerora etorriko ditea zen emaitzen zain. Hurrengo aholkura arte.